Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafearen espaziontzira. Exeri, jantzi gerrikoa eta kontuz. Abiatzera goaz eta. Bai, badakigu, ez gara astronautak, baina gaur, apirilak 12, espazio hegaldi tripulatuen nazioarteko eguna da. Eta zergatik gaur? Gaurko egunez, 1961 Yuri Gagarin errusiarrak gizakiak tripulatutako lehen bidaia espaziala egin zuelako. Eta gertakariaren 50. urteurrenean, Nazio Batuen erakundeak erabaki zuen egun hau handitasunez ospatu behar genuela. 1961ko apirilaren 12an, 6:07 UTC orduan, Vostok 3K3 edo Vostok 1 espazioontzia jaurti zuten Baikonur kosmodromotik. Yuri Gagarin barruan zela. Horrela, espaziora bidaiatu zuen lehen gizakia bilakatu zen. Gagarinek nazioarteko ospe handia lortu zuen, eta domina eta titulu asko jaso zituen. Tartean, Sobietar Batasuneko eroi izendapena, nazioko ohorerik handiena. Eroi bihurturik, Sobietar agintariak Gagarinen heriotzaren beldur ziren, eta debekatu egin zioten espazio hegaldi gehiago egitea. Hala ere, 1968ko otsailaren 17an, hegazkinak pilotatzeko baimena eman zitzaion, baina tamalez, 5 aste geroago, Gagarin hil egin zen MiG-15 entrenamendu hegazkina pilotatzen ari zela. Zure mapa galaktikoan dena prestau agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira. Ordutik, espazioak gertakari historiko ugari oparitu izkigu. Gagarinen ekintza gogoangarriaren ostean, Valentira Tereshkova izan zen lurra orbitatu zuen lehen emakumea, 1963an. Nazioarteko lehen espazio misioa 2 urteren ostean egin zuten, 1965ko uztailaren 17an, Apollo eta Soyuz espaziontzien akoplamenduarekin. Eta 6 urtetara, konspirazio teoria gehien sortu dituen gertakizuna. 1969ko uztailaren 20an, Neil Armstrongek ilargia zapaldu zuen. Edo ez. Edo bai. Ilargi berriak lagunzaren ondoan, bidean doinua daramatzagu kolkoan. Ilargi berriak lagunzaren ondoan. Lara, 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 ezin ukatu espazioak liluratu egiten gaituenik, iaia hilezkortasunak bezain beste. Horregatik, 2008an Immortality Drive proiektua sortu zuen Richard Garriotek. Garriotek, bideojokoen diseinatzaile eta turismo espazialaren aitzindariak mikrochip bat geratu zuen, hainbat pertsonaren DNA-aren kodifikazio sekuentziatua gordetzen duena. Giza espeziaren euskarri gisa funtzionatzeko desagertzen bagara. Besteak beste, Stephen Hawking fisikariaren, Stephen Colbert humoristaren edo Joe Garcia modeloaren informazio genetikoa gorde zuen bertan. Ora. Ilezkortasuna ametxeta zeureko iasmoa jo horratuz ilezkortasuna ametxeta zalantzaren itzalak
ikaratzen zaitu, ikaratzen zaitu, ikaratzen bihotz guztia. 2008ko urrian, Soyuz nabean, mikrotxipa nazioarteko espazio estaziora eraman zuten, eta bertan bizi da. DNA sekuentzien euskarri digitala ez ezik, denboraren kapsula ere bada, besteak beste, Stephen Hawkingek eta bere alaba Lucyk idatzitako aurrentzako liburu bat baitako bertan. Edo Star Wars filma eta The Beatlesen musika bilduma. Tamalez, ilezkortasun operazio hau mehatxupean dago, izan ere nazioarteko agentzia espazialak iraungitze data du, 2021. Egoera geopolitikoak, Errusiak 2024ko proiektua bertan bera utziko duela iragartzeak, edo NASA eguzki sistemaren esplorazioan zentratzeak proiektuaren amaiera ekarriko du. Izu bazepena. Here comes the sun, here comes the sun, I say it's alright. Darling, it's been a long, lonely winter. It feels like years since it's been here. Hala ere, Immortality Drive ez da proiektu bitxi bakarra. Hor dugu Voyagerren urrezko diskoa, ingelesez Voyager Golden Record. 1977an espaziora jaurtitako Voyager 1 eta Voyager 2 zunda banatan doazen 2 gramofono disko dira. Hauetan, lurreko bizitza eta kulturen aniztasunari buruzko hautatutako irudi eta soinua grabatu zituzten, noizbait estralurtar bizi forma adimendun batek topatu ditzan. Zundak, izarra arteko espazioaren neurrigabekeriarekin alderatuta oso txikiak direnez, espazioan zehar bidaiatzen duen zibilizazio batek haiekin topo egiteko probabilitatea oso txikia da. Batez ere, denborarekin zundak ez dutelako erradiazio elektromagnetikorik igorriko. Noizbait, espezie estralurtar batekin topo egingo balute, litekeena da Voyager 1 zundaren ibilbidean gertuen dagoen izarretik igarotzen denean izatea. Hau da, 40.000 urte barru. Egia esan, espaldian, bare dago dena, urteak pasa diren arren, hau betirako da, bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu, gure izarrak, da bakarrik bazaude, begiratu gora, antxe aurkituko dituzu. Esan zenun goizalde baten Diskoren lehen atalean, Nazio Batuen erakundeko idazkaritza nagusiaren ingelesezko agurra jaso zuten. Bigarren audio atalak aldiz, 55 hizkuntzatako agurra jasotzen ditu. Tamalez, euskara ez zuten hautatu. Lastima. 3. atalean, soinuak agertzen dira. 8 uluak, muixuak, sumendi bat lehertzen, haizea, ura, olatuak, bihoztaupadak, trenak, morse kodea. Eta ondoren, musika. Stravinskiren udaberriaren sagaratzea, Johann Sebastian Bachen Brandenburgoko kontzertuak, Indonesiako Pups Bawerna, edo Chuck Berryren Johnny B. Good. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell. Go, go! Go, Johnny, go, go! Go, Johnny, go, go! Go, Johnny, go, go! Yuri, Esan, guk gure urrezko diskoak sortu beharko bagenitu, ze sartuko genuke? estralurtarrek ezagutu gaitzaten? Edo ezagutzen nahiago izango, auskalo, bueno, bai, ezagutu gaitzaten, bai. Gutaz irudi bat egin dezaten. Bueno, espaziozari garenez, ez dakit, kentzazpiren ilargia bestia, ez? Sartuko nuke. Goenkaleko Maria Luisaren irainak. Izutzeko. Edo Samuel L. Jackson zoaz popatik hartzera esaten. Bueno, adibidez. Edo La Bankada podcastaren atal bat. Horrekin geure ganatuko genituzke. Zalantzari gabe. Edo, akaso, doinuetatik aratagoko podcastaren ale bat ere bai. Epa! Gaurkoan, Asier Izagirre elkarrizketatu du Gartxotun Sainek.
Eta gainera Travel Woman proiektua aurkeztera etorriko da Nagore Hernandez, gu entzuteko pres gaude. Eta laster Argentinara ere joango gara. Marcos Tedin Uribururekin hitz egin behar dugu. Adi, bagoaz, espaziontzian. Izan ere, apirilak 12 ditu, eta gaur asteazkena da. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, gure astronauta, Julen Goikoetxea Orbegozo. Ez zait kaskorik abitzen ordea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta zuekin sekula espaziontzi batera sartuko elitzateken emakumea. Ni Goiuri Zizarandia nauze, eta hementxe gaude, gaur, Julen eta biok bakarrik mano-mano. Haze bi astronauta diote txatean eta bai hementxe gaude bigarren kafearen 574. saioan, arratsaldeko 4:16 gure maite dutak zuekin elkarbanatzeko prest, eta zuenak entzuteko prest. Beste astronauta batera saldu da txatean, Epa! Your breath on my neck as you thrill me. I like to caress it to kill me. I wasn't leaving. You felt my need. Thought I was strong. Inigo Asencio Elurbidek idatzi du, nere gaurko maite duta zuek entzutea Chicagora bidean gidatzen. Bueno, Inigo gidatzen nahi balin bazea kontu zibili, Entzuten jarri du, Ez du esan beste zer gidatzen ari da, baina idatzi beharko so beste norbaitek idatzi dio mezua. Egia da. Bai ez datu hori, Inigo, bazpara. Baina ez idatzi, Zure segurtasunak... Ondokoak idatzi dezala, Ze badakigu furgoneta horretan jende dezente doala. Eskuminak, guztientzat. Ba, esan bezala, ongietorri bigarren kafera, egunero bezala maite ditun gauzak aipatzen, hasiko dugu saioa, eta Julen, bota ba, zer maite duzuntzuk? Zuk telefono kabinak erabili zenituen Goiuri? Epa, bai. Bai. Tira. Ezagutu ez erabili, diote? Ezagutu eta baita erabili. Erabili ere, bai. Bai, behin erabili nuen, galdu egin itzelako, Tolosan, bertan, pentsatzen nuelako nire ama egongo za nire zai, Tolosako Triangulo plazan, ez da inauterien dantza baten ostean edo horrelako zerbait, eta ez zegoen ama. Eta orduan ezagun batzuk topatu, eta telefono kabinatik hotxe egin genion. Begira.
Baina askoz gehiago. Niko dut, hori, umetan eta oporretara joaten ginenean gurasoekin eta orduan ere mugikorrik eta ez artean, eta nola herri gauden lekuko, ez dakit, kabinaren batetik edo deitzen genuen, autonomo nahi, eta iritsi gara, eta ondo gaude, eta ondo gabiltza, eta horrelako gauzak esateko, baina egia da, badirela urte batzuk ez, kabinak, telefono kabina kasik erabili ere egiten ez direnak, baina, gure herrian, alegian, izan dute ideia, pentsatzen dut leko gehiagotan ere izango zirela horrelako ideiak, ez dut uste, alegian zertan aitzindariak garenik. Ui, nola? Baina tira, kontua da, baziren herrian pare bat kabina, eta kabina horiek kudeatzen zituen enpresak nonbait, kabina horiek erretiratzeko asmoa zuela edo jakinarazi zion udalari, bintzat espazio hori libre geratuko zela edo dena delakoa. Eta hori jakinda edo ikusita beste herrietan ere kentzen ari zirela, herritar batzuk izan zuten ideia bat, kabina hori nola ala herriarentzak era dadila eta beste zerbaitetarako erabili. Beraz egin zituzten beharrezko tramite eta gainontzekoak enpresarena zen kabina hori ez dakit udalaren esku edo geraz egin beharrekoak egin zituzten, eta txukundu bat eman diote, eta orain jarri dute herriko plaza batean, oraingoz plastiko beltzez estalita dago, inorkeztakin nola dagoen, alardearen itxura ere badu, pixka plastiko beltz horrekin, baina badakit, badute lasmoa, formatu txikiko erakusketa ezberdinak, eta gauzak jartzeko beraz polita da, ez? Hortxe, herrigaren iskin batean kasik ere pixaleko bihurturik zegoen kabina bat, nola baitere txukundu bat eman, astindu bat eman, eta herriko plaza batean, puntu ikusgarri batean, gauza ezberdinak egiteko erabiltzea. Bai, zoragarria da. Ze politia ekimena. Kontatuko dizuet, zer jartzen duten eta hori dena. Beste herrietan kopiatzen duten? Ez gustatu zaite? Kontatuko dizut nola doan. Bale, ez diazu konbidatuko. Nahi beduzu, noski. Baina legiera joatez da egite. Amaitu, baino lehen, pixira herriak irudikatzen. Horaz, bat espazio, uzaremoan etxean ozgiro, zirkuloa iritsita katxak, birziklatera kondenatu. A ber, ez hartzen dute hemen. Telefono kabinetatik segura irratira deitzen zuela Gorkak. Ziurrenik. Eta zertarako Gorka, hitz egiteko, kantuak eskatzeko. Lehiaketaren batean parte hartzeko, akaso? Lehiaketaren batean parte hartzeko. Kontatu. Kontatuko izuet nire maite duta? Noski. Aurrekoan ikusi nuen Twitterren eztabaida bat zegoela, ez? Neska batek kontatzen zuen nola bere mutiloiarekin jatetxe zehatz batera juten ziren, ez? Beti jatetxe hartara. Eta ikusi zituela argazki batzuk, eta argazki horietan agertzen zen bere mutil lagun ohia bere neska berriarekin jatetxe hartan. Neskak esaten zuen nolabaiteko mina ematen ziola, ez? Elkarbanatutako leku batean mutil horrek bere bizitza berregitea edo bueno hori. Eta hori zen, berak kontatzen zuen eta eztabaida bat sortu zen Twitterren. Eta irakurtzen aritu nintzen, eta bueno, jendeak aipatzen zuen, ez? Azkenean horrelako harremanetan, izan bikote harremanak edo lagun harremanak edola, uzten ditugula harreman zatiak lekuetan. Beti elkartzen ginen futbol partidaren aurretik plaza hartan, edo lehenengo musua eman genuen banku hartan, eta leku horiek geratzen direla horrela memoriaren mapa moduko batean. Eta oso interesgarri iruditzen zait, Bartesek bere liburu batean esaten zuela, guain dela gutxi irakurri nion, eta asko gustatu zait, leku fisiko hietan ez ezik gure gorputzean ere geratzen dira marka batzuk, ez dakit, hemen laztantzen ninduen, edo hemen musuak ematen zizkidan, edo horrelakoak. Eta esaten zuen Bartesek berari gustatuko litzaiokela, eta hemen idatzi da daukat ez azteko, nahi nuke akupuntura moralaren mapa hau nire ezagun berriei prebentzioz banatzea. Hau da, eukitzea mapa moduko bat, bere gorputzarena esateko, ezagutzen zuen jende berriari esateko, hemen mina egiten dit honek, hemen musu eman zidaten, hemen
zauri badaukat, edo honek ez dakit beste pertsona bati gogorarazten dit. Eta kontzeptu oso politia iruditzen zait, eta hor nere maite dut, akupuntura moralaren mapak banatzea. Polita. Hartu orduko Gobara, airera, trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen Hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula. Ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarilloak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armarillo zan burnizkoa. Ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxea, alkilerrean baldin bazinean, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte, naiz irratian. Julen, Zuk esan duzu lehen esan didazu niri. Zuk esan duzu lehen esan didazu. Barkatu. Aupa. Juhu! Lehen esan didazu niri espaziontzi batean sartuko zinela. Espaziontzian sartu. Eskainiko balizute bidaia espazial bat onartuko zenukela. Akaso, Ez dizu beldurrik ematen. Ez? Enbeste gauzak ematen didate beldurra. Ui, adibidez? Ez, esateko modua da, baina zerratik ez. Zer, eta honek zentzu badu, Galdera honek badu zentzua. Zerk emango dizu beldur gehiago? Hueltatuko ez den espaziontzi batean sartzeak, edo 7 lagunekin estatu batuetatik furgoneta txatxu horretan ibiltzeak. Beldur gehiago? Bai. Furgonetak. Zalantzarik gabe. Hauek ezagututa gainera. Furgoneta horren omenez, gaur, Herbie Hancock jaiozelako, eta jazzaren eta bluesaren eta musika guzti horren aitzindari eta erakusle nagusia delako, abesti bat jarriko diogu. Izan ere, efemeridea eta bidaia elkartu dira eta Watermelon Man entzungo dugu.
Bota. Eta furgonetak eta espazientziak atzan utzita, hegazkina hartu, eta Argentinara goaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Jende asko oporretan dabilen honetan, goiurik esan bezala, guk ere bidaiatu egingo dugu datozen minutuetan. 40 urte atzera egingo dugu eta Euskal Herritik Argentinara joango gara musikaren aitzakian. Diktadura osteko Argentinan kokatu eta Virus taldearen arrastoan jarri gaitu Marcos Tedin Uriburuk. Argentinako New Wave-aren erreferente izan ziren eta orduan korronte nagusi zen rock argentinarraren ondoan proposamen iraultzaile moduko bat izan zen. Horrelakoetan gertatzen den moduan, aldeko eta kontrako iritziak ere jaso zituzten. Taldearen inguruko sektore kritikoenak transgresoretzat jo zituen, besteren artean sexuari erreferentziak egiten zizkien abestiak zituztelako. Baina tira, dena gu kontatzea ere ez da komeni, eta Marcos Tedin Uribururi berari ere galdetu beharko diogu ea zergatik aukeratu duen talde honi buruz hitz egitea tarte honetan. Marcos, arratsaldeon. Aupa, eguerdi zelan. Zer moduz gabiltza ondo? Ondo, oso ondo, hementxe oso ondo. Tira, Marcos, aipat. Bai, esan. Bai, prest Virus taldearen inguruan hitz egiteko, zuk ia dena esan duzu, orduan gauza gintxedeko esateko, baina bai, saiatuko gara azaltzen apurtxo bat gehiago. Beti berdina gertatzen zaigu, Hemen European gauden bitartean, Marcos Tedinen leiotik eguzki izpiak sartzen direla ikusten dugu. Eta inbidia puntu bat ematen digu, Marcos ez pentsa. Bueno, normala da hemen eguzkia ia egunero dekogu, eta zuek eguzkia, euria ia egunero. Bueno, Marcos, Virus taldea aipatu dugu, guk datutxo batzuk aipatu ditugu sarrera bat egiteko, Euskal Herritik Argentinara bidaiatzeko aitzekia bat behar genuela eta zuk jarri gaituzu Virus taldearen astoa, baina jarri zaiguzu testu inguru gehiago, kontatu iguzu gehiago, mesedez? Bai, bueno, ondo esan duzu, nik uste dut galdera da zergatik erabaki dudan Virus taldea. Eta bueno, aurreko atalean, aurreko saioan, ezakite gogoratzen duzuen, baina hitz egin genuen Los Redonditos taldearen inguruan. Eta gaur erabaki dut beste estilo bat, garai
bertakoa, bai, osea, garai hartakoa, baina beste estilo bat. Eta, bueno, esan duzu moduan, 80ko hamarkadako talde bat da. Diktadurapean sortu zen, baina, bueno, bakarrik 3 urte segon zen diktadurapean, eta gero, bueno, diktadura amaitu zen 83an, eta eurek egon ziren 88 arte. Eta, bueno, esan duzun bezala, irautzaile eta berritzaile, ez da? Eurek eraman zuten New Wave estiloa Argentinara, eurek, bueno, aurkeztu zuten estilo berri hori. Eta esan duzun bezala, euren letrak apurtxo bat ezberdinak ziren. Ze garai hartan, ohikoa zen diktadurari buruz edo politikari buruz edo horrelako gauzei buruz hitz egitea rock musikan. Eta haurei iruditu zitzaien horitza monotonoa zela eta apurtxo bat modotik kanpo zegoela, eta orduan erabaki zuten estilo berri hau sortzea edo estilo berri hau egiten saiatzea Argentinan, publikoarentzat hau erabat berria izan zen, baina, eta nik uste dut, garai hartan ez zutela hainbeste arrakastarik izan, baina, bueno, gaur egun nik uste dut bueltatu egin dela eta gaur egun asko entzuten da Biruz taldea, za? Marcos, aipatu duzu, durela 40 urte, 80. hamarkada hasiera horretan, diktaduraren ondarrak, diktadura lehen urteak ere bai, horrelako proposamen berritzaile bat, oraindik ere gizartea pasatzen ari zen horretatik zetorren garai hartan, pentsatzen dut, kasik ere bomba modura eroriko zela, ez, Argentinan bertan. Bai, izan ere, badau euren lehen kontzertuaren bideo bat, eurek abesti bat egin zuten Wadu Wadu deitzen dena, eta titula purtxo bat arraroa da, Wadu Wadu ez du ezer esan nahi, eta publikoari ez zitzaion gustatu, ze oso ezberdina zen, baina hori nik uste dut euren abeslariari esker hasi zirela, bueno, fama gehiago izaten, eta azkenean gaur egun entzuten badugu, bueno, ikusiko dugu oso abesti onak zituzela, eta bueno, orain nik uste dut momentuan hasi zirenean ez zela bomba bat, baina gero bai, bueno, hasi ziren arrakasta gehiago izaten. Zergatik, zen hasi zirenean, claro, rock fanei ez zitzaien gustatu, eta diktadurakoei ez zitzaien gustatu. Zeren sexuari buruzko letrak zituzten eta horrelako gauzak. Orduan, bueno, hasieran nahiko zaila izan zen eurentzat, baina gero urteak pasala, fama handia lortu zuten. Askotan esaten da ez, Marcos, zerbait berritzaile edo zerbaitean aitzindariak direnek, hasieran nahikoa lan izaten dutela ez, bere bide hori egiten, eta akaso gero, hoiek egindako bidea baliatzen dutela beste batzuk, nolabait ere tendentzia berri horretan edo gehiago sakontzeko. Kasu honetan, 80. hamarkadaz ari gara, baina uste dut, hor taldean ere izan ziren gorabera batzuk, uste dut abeslaria ere hiltzela, gero bere anaiarekin edo jarraitu zutela, kontatuko dizkiguz hori denak aurrerago, baina nolabait ere pandemia buelta horretan edo berpizte bat edo berriz ere martxan jartze bat izan dutela. Bai, hori, nik uste dut azken aldian, bueno, lehenik eta behin azaldu behar dugu zer den rock nazional. Ze Argentinan hori da guk jartzen dugun etiketa hori diktadurak sortu zuen, orain dela 40 urte edo gehiago, eta laburtxo azalduko dut, guk izan genuen Inglaterraren aurkako gerra bat, hori nik uste dut beste zaio batean azaldu nuela, eta horregaitik diktadurak debekatu zuen irratian ingelesezko abestiak jartzea. Orduan, eurek jarri zuten etiketa hori izan rock nazional. Bakarrik rock nazional jarri zuten irratiek. Orduan, bueno, hori ulertuta, apurtxo bat, nik uste dut azken aldian egonda huelta bat. Nik uste dut
garai hartako rock nazionaleko taldeak hueltatu egin zirela, askok, abeslaririk gabe, birus taldea moduan, jende asko hil zen, orduan, hori, baina nik uste dut hueltatzen ari dela, niri hori, ni rock zalea naiz, orduan hori gustatzen zait, eta birus kasuan, saiatu ziren bueltatzen, Federico Moura abeslaria hil zen iesa hartu zuelako, eta bere anaiak hartu zuen lekukoa, eta nik uste dut eman zituela kontzertu pare bat, baina hori, azkenean abeslaria da, handiena edo famatuena, orduan eza berdina. Antzekoa gertatu zitzaion beste talde bati Soda Stereo deitzen dena, abeslaria hil zen orain dela 10 urte edo, eta hurek ere saiatu ziren bueltatzen, eta, klaro, ondo dago, guk danok dekogu nostalgia edo olako zozer, baina za berdina, konzertu batera joatea eta abeslariak hor ez egotea, nik uste dut ez dela oso erakargarria. Marcos, esan diguzu, nolabait ere Argentinan rock nazionalaren kontzeptu hori zela baimentzen zena, roka zaratagoko estilo batetaz ari gara, New Wave kontzeptu ere aipatu dugu, nolako harrera egin zion Argentinako gizarteak, horrelako proposamen bati? Kontuan hartu behar da, rock nazional etiketa gero eta zabalagoa da. Beti izan da nahiko zabala, baina gero eta zabalagoa da. Eta hor, rock nazionalen barruan, sartzen da pop, rock, folk, batzutan kumbia ere bai, orduan nazketa handia da, eta azkenean etiketa horrek esan nahi duena da, Argentinako musika dela, eza? Eta hori da garrantzitsuena, behintzat hori zen garrantzitsuena garai hartan. Orduan, nik uste dut virusek sartu zuela New Wave, eta gian momentuan etzen oso onartua, ze eurek ez ziren oso famatuak, baina gero beste abeslari batzuk edo beste musikari batzuk ere hartu zuten New Wave, adibidez Charly Garcia, dala, Argentinako musikarerik famatuena, edo, nire ustez famatuena, eta onena, eta horrek ere, berak ere hartu zuen New Wave, eta hortik bai, hasi zen fama gehiago izaten, eta hor bai sartu zen virus ondo ondo sartu zen publikoan eta etiketa honetan. Eta gero, kritika ere jaso zituzten, hori noski edo zein talde berri bat bezala, normala da horrelako kritikak jasotzea. Baina, nik uste dut gaur egun musika aldatu dela, eta horrek, orain dela 40 urte egin zuten musika, orain, agian zentzu gehiago daukala, edo guk gazteok hobeto ulertzen dugu musika hori. Para un nuevo amor tengo que ordenar esta confusión. Quiero estar libre. Marcos, aipatu duzu, gaur egungo gazteek edo, modu hobean edo harrera hobea egiten diotela musika hori askotan esaten da, ez? Hemen ere Euskal Herrian gertatzen da, 80. hamarkadako rock radikal basko eta esaten zaien talde horiek oraindik ere belaunaldi berrien artean oso erraz sartzen dira, ez da harritzekoa, hemen Euskal Herrian 20 urterekin, 18 urterekin musika talde bat sortzen duten gazteak oraindik ere estilo horietan egotea. Argentinan berdina pasatzen da, musika munduan sartu nahi duten gaztek eta musikazale gaztek, virus bezalako taldeak referente modura dituzte? Nik uste dut baietz, eta gero eta gehiago. Nik uste dut gaur egun egiten den musikak ez duela askorik iraungo. Agian ez du, puntu hori, nik uste dut nahiko iragankorra dela, eta beste aletik, niri pertsonalki gertatzen zaidana da, batzutan entzuten dut orain dela 40 urte egin zen abesti bat, eta pentsatzen dut ezin dela esan, orain dela 40 urte tipo batek hau idatzi zuen, eta gaur egun ere, egoera hau existitzen da, edo niri ere hau pasatzen zait. Orduan, hori harritzen nau, orduan
Eta nik uste, ni eta gu gazteok, harritzen gaitu hori, eta horregaitik, irauten du rock nazionalak. Polita da, eta azkenean nik uste dut argentinar guztiok elkartzen gaitu musika horrek, naiz eta oso ezberdina izan, eta naiz eta oso etiketa zabala izan, edo agian azalekoa, etiketa hori ze. Azkenean, esan dudan moduan, etiketa horrek esan nahi duena da, Argentinako musika dala, baina oso zabala da. Eta bueno, orduan nik uste dut bai gazteok hobeto hartzen dugu gaur egun musika hori, nire kasuan Charly Garcia esan dut 1000 aldiz, baina da nire gustokoena. Baina gero Los Redondos, pasaden saioan hitz egin genuen bezala, orain Virus, eta hurrengoan ez dakit zer zein izango den, baina ikusiko duzue gaur egun Argentinako gazteok asko entzuten dugula rock nazional. Rock nazionalaz ari gara hitz egiten, aipatu duzu, garai batean diktaduraren garaian eta bertako hori, bermatze aldera edo bertako hori balioan jartze aldera egindako zerbait izan zela. Gero, diktadura amaituta, rock nazionalaren kontzeptu horrek indarren jarraitzen duela ikusten dugu. Kanpotik datorren musikarekin, zer nolako talka egiten du rock nazionalak? Ondo uztartzen dira, bai bertako eta kanpokoa? Bueno, egia zen, hemen egiten den ia guztiak deko kanpoko eragin bat, bergatu kanpoko influentzia bat. Orduan, ezagit, nik uste dut gaur egun gero eta talde gehiago datozela kanpotik, hori bai gertatzen da, eta nik uste dut gaur egun hemen roka purtxo bat, ezagit, moteltzen ari dela, edo, ezagit, gero eta talde gutxiago dauz, eta nik uste dut mundu osoan zehar roka purtxo bat bere indarra galdu egin duela. Eta horregatik, bueno, adibidez gaur egun etortzen dira, ezagit, pop musikako, ezagit, estatu batetatik edo Inglaterratik, ondo dau. Ez da nire gustokoena, baina nik ulertzen dut jendeari gustatzen zaiola. Eta nik uste dut oreka batean bizi garela, alde batetik guteko gure asadoetan edo gure bileretan entzuten dugu musika, hori normalean da Argentinako musika, eta gero bai, batzutan joaten gara kontzertuetara kanpoko musika bat entzutera, eta ondo hau. Baina nik uste dut indartsuagoa da hemengo musika. Marcos, hor Argentinan lehen aipatu dugu hemenez, Euskal Herriko kasuan, 18-20 urterekin esate baterako edo gazteago, edo adin buelta horretan musikaren munduan, musika talde batean esartzen diren gazteek, orain egia da, hemen ere joera berriak ari direla gero eta gehiago agertzen, baina duela urte gutxi batzuk oso ohikoa zen, ez dakit punk estiloa, edo horrelako estiloa jorratzen zituzten talde gazteak ikustea. Argentinan musikaren inguruan hasten diren gazteek, ze estilo jorratzen dute? Rock nazionalaren kontzeptu hori barneratuta dute, edo hauek belaunaldi berriek gehiago edan dute nazioartetik? Horreka bat da, nik uste dut zentzu horretan. Adibidez, gaur egungo gazteek normalean egiten dute trap musika hemen Argentinan oso famatu, oso arrakastan handia duena. Eta polita da ikustea nola euren abestietan nahazten da hori, rock nazional, tango bebai, kanpoko influentzia, orduan, nik uste dut hor igertzen dala, igertzen dala kanpoko influentzia, baina horreka hor dago, ez da? Nik uste dut gaur egungo abestiek denetarik dutela, eta hori polita da ikustea. Niri gustatzen ez zaidana da Argentinako azentua aldatzea. Ze askotan gaur egungo... niri me mata. Adibidez, gaur egungo gazteek trap abesten dute, eta hori zakit, normalan entzuten da Amerika osoan eta purtsu bat Espainian ere bai. Eta ez dakit zergatik erabiltzen dute, guk erabiltzen duzugun azentu bat. Osea, Karibeko azentu bat erabiltzen dute. Eta nik ez dut ulertzen, nik entzuten dut, ondo dago musikalkin ikusi dut ondo dagoela, baina nik ezin dut empatiarik sentitu edo nik ezin dut konektatu musika horrekin, ez da? Hori niri ez ari gustatzen, ulertzen dut,
Baina, guk uste dut beti gurea dena aldarrikatu behar dugula, edo azpimarratu behar dugula, edo erabili behar dugula gure alde. Zakita, Euskal Herrian euskara erabiltzen dute abesteko eta musika egiteko. Eta gure kasuan ere bai, hori egin beharko genuk, ez da, gure azentua, gure hitzak, gure kultura erabili beharko genituzke, gure musika sortzeko. Ba, entzun dezagun pixka bat kompleto el estoka bestia. Todo lo esperado y que no pudo ser. Buscando entrar, no encontrarás lugar. No hay elección, es la realidad, ya está completo el stock. No quiero este destino, no puedo salir. Luz verde en el camino, voy a seguir. ¿Quieres tener la solución para hacer las cosas deseadas, todo lo esperado y que no pudo ser? Buscando entrar, no encontrarás lugar. No hay elección, es la realidad, ya está completo el stock. No quiero este destino, puedo salir. Luz verde en el camino, voy a seguir. Hoy, imposible está yo. Beraz, Marcos, esan dezakegu berritzailea izate ondo dagoela, estilo berria sartze ondo dagoela, baina ordura arteko guztiarekin apurtu berrik ez dagoela. Bai, a ver, igual, Argentina guteko esaldi bat, dala, está todo inventado. Orduan, eta zerbait berri egin, beti deko zerbaiten influentzia, zerbaiten eragine, orduan, ezakit, ezer ez da berria, eta ali berean dana berria da. Hori ondo eraman behar da, jakin behar da eramaten, baina ni noski ni nau horren alde, niri gustatzen zaite gauza berriak probatzea, eta gauza bat aipatu behar dut, orain abestia hau entzunda, maite dut bat, ze nik beti pentsatzen ditut nire maite dutak. Egia da, ez izu galdetu maite duta. Eta nire maite duta da ezagutzeke talde bat izatea. Ze nik Birus ezagutzen dut, abesti asko entzuten ditut, ba nire Domekan izan zen, joan ginen nire lagunekin, bueno, errepidetik joan ginen eta lagun batek jarri zuen Birus, eta abesti gehienak nik ez nituen ezagutzen. Eta hor pentsatu nuen, zen polita da, zen niri gustatzen zait taldea, baina zut askorik ezagutzen, orduan esan dut, etxera helduko naiz, eta hasiko naiz album guztiak entzuten, pazientziarekin, baina hori, badakit gustatuko zaizkidala, orduan hori polita da, ezagutzeke talde bat izatea. Zalantzarik gabe, Marcos, zuzenean ikusteko aukerarik izan duzu? Ez, tamalez ez, nik uste, talde gehienak hilda dauz edo ez dauz jotzen, orduan zaila da. Marcos, esan duzu, berri dena inventatuta dagoela, eta berritzailearen inguru horretaz zitzen aritu gara, duela 40 urte ez dakit dena inventatuta ote zegoen edo ez, baina hauen estetika hutsa bakarrik eta musika estilo ere bai ez, sintetizadoren eta erabilera hau guztia, jende askorentzat, jende asko ketzuen ezagutu erengo, pentsatu erengo existitzen zenik, hau bai izango zela invento bat jende askorentzat Argentinan. Bai, izan ere nik uste dut esentzu horretan, benetan sintetizadorekin sartu zena Charly Garcia izan zala. Hori bai, claro, eske Charly Garciak askoz indar gehiago zeukan momentu hartan, eta berak egin zuen album bat, nik uste dut 1993an, Clicks Modernos, eta album hori izan, hori bai entzun behar duzu ez, nik uste dut munduko albumik onena, pero onena zalantzarik gabe,
Eta hor bai berak sartu zuen sintetizadorea. Barkatu, Marcos, esan dezu albunik onena kliks modernoz dela, baina nola, guadu aipatzen eginen hasieran eta esan dugun hasieran jendeari ez zitzaiola gustatu, baina orain txalotzen dutela, ikusi dut Argentinako 100 rock diskoreik onenen zerrendan dagoela 54. postuan guadu, eta guaintxe aipatu duzun kliks modernoz dela zerrendako 2. Wow. Lehenengoa badakizu zein La balsa. Ez, Artaud, Pescador Rabietorena. Eta galdetu nahi dizun, ea ados zauden. Bai, a ber, ez da nire estiloa, baina, bueno, aipatu dudan bezala, rock nacional etiketa oso zabala da, hori askoz lasaiagoa da, Spinetak idatzi zuen, Luis Alberto Spinetta, oso talentu izugarria zeukan berak, de hecho, Charlie Garziarekin batera jotzen zuen, eta alum egin zuen ikusi dut eurek batera. Entzun behar duzu bai, nik uste dut apurtxo bat aspertuko zaretez, oso motela da. Marcos, bukatze aldera, Virus taldea aipatu dugu, duela 40 urte sortutako talde bat, aipatu dugu, Argentinan itzale luzea duen taldea dela, Virusen estiloari jarraiki edo, badago orain talde berriren bat, pixka bat, estilo honetan, New Wave estilo honetan sakontzen ari dena, edo Virusen bide horri nolabait ere ez plagio modura, baina jarraipena edo ematen ari zaiona? Bai, izan ere, nik uste dut gaur egun oraindik jotzen duen talerik handiena da Babasónicos, eta zango nuke eurek hartu zutela hortik estiloa, ez da? Izugarra da, ze, niri talde hori zakit zergatik, baina ez zait gustatzen, baina nire lagunek maite dute. Bueno, azkenean gustuak dira, nik ez dut ezer esango, baina bai, nik uste dut eurek direla, zakite, jarraitu zutenak, ez da, estilo hori jarraitu zutenak, eta arrakasta izugarria dute gaur egun. Marcos, nik gauza bat esango dizute, guzti zilegi da, estilo talde bat ez gustatzen, niri ere hemen musika asko ezagutzen dugu, baina niri ere dana ez zaite gustatzen, eta nik uste dut hori ere positiboa dela, iritzi aniztasun hori izatea positiboa dela, ez dago, Juri? Bai, eta agurtu bernuen Marcosen tartea Babasónicos jartzen, baina erabaki dut ez bazaio hainbeste gustatzen, jarraituko dugula Virusen juegos incompletos entzuten, eta incompleto utzi beharko dugu tarte hau, ze iaia arratsaldeko 5 dira. Bai, baina gaur ere asko ikasi dugu, Bai, pila bat ikasi dugu. Eskerrik eta bueno, datorren saioan ez dakit zein izango den taldea, baina zer pentsatuko du. Eki, Marcos, ondo izan? Ondo izan, urrenera arte. Agur. Eta guk entzule, Virus entzutan jarraituko dugu, juegos incompletos esan bezala hoixe da abestia, eta bagoaz, ozta, arratsaleko 5:00. Vuelvo a jugar, pongo la ficha en su lugar. Ya sé mejor a dónde voy y lo que quiero para hoy. Me divierto, me enloquezco, pero siento insatisfacción. Los juegos incompletos me desgastan la imaginación. Me
juegos incompletos me desgastan la imaginación. Me divierto, me enloquezco, pero siento insatisfacción. Estos juegos incompletos me desgastan la imaginación. Me divierto, me enloquezco, pero siento insatisfacción. Estos juegos incompletos me desgastan la imaginación. Me divierto, me enloquezco, pero siento insatisfacción. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Esan bezala, arratsaldeko 5 gainean ditugu eta Naiz irratiko estudio zentraletara joango gara azken ordua ezagutzera Oiane Ozaetarekin. Arratsaldeon, Oiane. Arratsaldeon Goiuri, arratsaldeon entzule, Madrilera begira jarriko gara Iñigo Urkullu lehendakaria eta Marian Elorza Eusko Jaurlaritzako kanpo harremanetarako idazkari nagusia Madrilen daudelako Frantziako eta Portugalgo enbasadorekin bilduta HTaren interkonexioak aztertzeko. Lehendakaria eta Marian Elorza eguerdiko ordubietan iritsi dira Frantziako enbasadoreak Madrilen duen egoitzara. Eta orain arratsaldeko 5 Jao Miragomez Portugalgo enbasadorearekin elkartuko dira. Bi kasuetan estatu horietako enbasadetan egongo dira batzarrak. Frantziako eta Portugalgo enbasadorekin ez ezik, Mark Drakford Galesko ministro nagusiarekin ere bildu da Urkullu, makro eskualde Atlantikoaren proiektuarekin Euskadik eta Galesek duten konpromisoa berretziz. Adi egongo gara eta gertutik jarraituko ditugu bilerauen bilakaerak. Bestetik, Euriborraren igoera dela eta hipotekaren ordainketak soldataren 30% baino gehiago hartzen du, Lakuako Jaurlaritzaren etxebizitzaren behatokiak asteazken honetan argitaratutako txosten baten arabera. 3,5 inguru igo da 2016 eta 2022 artean. Tasa aldakorreko hipotekak 80%tik 140 igaro dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. 2022ko tasen gorakada hori oso nabarmena izan da tasa aldakorreko hipoteketan. 30 urterako 160.000 euroko batazbesteko hipotekaren simulazioan 0,5tik 3,5 igotzearen inpaktuak hilean 250 euro inguruko finantza kostua handitzea dakar. Oraingoz tasen igoera horrek ez dio hipoteken sinaduraren erritmoari eragiten. Goranzko joerarekin jarraitzen baitu 2013tik. 12.156 hipoteka sinatu baitziren orduan eta 22.905 hipoteka 2022 urtean. Hala ere, zifra hori oso urrun dago mende honetako lehen hamarkadan, higiezinen burbuia lertu aurretik estatu eratu ziren urteko 30.000 hipoteketik. Eta bukatzeko Lakuarekin jarraituko dugu, Lakuako gobernuak ere euskara eskakizunen aurkako epaiak aztertuko dituelako. Lantalde bat osatu du horretarako eta epaiak aztertzeaz gain taldeak langileen hizkuntza eskubideak errespetatu daitezen, egin beharreko araudi aldaketak aztertuko ditu. Miren Donbaran Lakuako hizkuntza politikako sailburu ordeak kezka adierazi du azken hilabetetan hainbat lanpostutan euskara eskakizuna deuseztatzeko jasotako epaiekin. Sailburuaren ustetan epaileak Euskal Autonomia Erkidegoko legedia alboratzen ari dira, haren hitzetan epai horietan Euskal Autonomia Erkidegoaren lege propioak aipatu ere ez dira egiten eta horrek harritu ditu. Legelari talde bat sortu du Lakuak hain zuzen ere epai horiek aztertzeko eta hizkuntza eskubideen bermatzearen bidean eman beharreko urratsak definitzeko. Eskuliburu bat osatuko dute kontratazioaz arduratzen diren teknikarien artean hizkuntza klausulak ezagutarazteko. Horri esker arautegiak dituen hutsunean identifikatu eta ahalduneak konponduko dituzte. Asmoa erakunde publiko guztien irizpideak bateratzea da. Eta onarte momentuz arratsaldeko 6etan itzuliko gara informazioaren ariaren 3. edizioan, ondo izan, gero arte.
Eskerrik asko Oiane, hoxe izan da azken ordukoa eta guk jarraitu egingo dugu musika gehiagorekin. Bai, arratsaldeko 5 eta 3 minutu direnean, doinuetatik haratago podcastaren ale berri bat entzungo dugu, Gartxot unzain oraingoan Asier Izagirrerekin izan da, eta laster Asier Izagirrek eskaini dizkigun bere lau abesti kutxunak entzungo ditugu. Kaixo entzuleok ongi etorri doinuetatik haratago podcasteko atal berrira badakizue. Ezagutu eta gure gustu musikala elikatzeko. Gaurkoan Asier dugu gurean. Eta ez dut bere abizena esango izan ere, berak bere aurkezpenean argituko moduan bera Asier da. Eta kuriosoa zen Asier niretzako, zer da, lagun bat, ez? Askotan pasatzen den lagun baten laguna, eta horrela lagun bilakatzen diren horien erreinuko pertsona bat. Berarekin egon naizen guztietan oso iztuna iruditu zait, zentzu honenean, komunikatzen den jendea eta irekia den jendea asko baite denik. Beraz, erronka luzatu diot, gainera oker ez banago oporren erdian harrapatu eta halako azken orduko favore gisa izan da gure biltze hau, baina telefonaren bestaldean beti kolgez bere kantu kutxunak errenkan ekarri nahi izan dizkigu eta ea zer gomendio ekartzen dizkigun gurera. Entzun dezagun. Kaixo apa, ni Asier naiz eta hoxe, nire gura aurkeztea zaila, ezta? Ze beti ohitura dakagu gure ura orkestak orduan nunkoa gaen esateko, zelan bideoun esateko. Ez hoxe, ni Asier naiz eta hoxe naiz ni. Kantai kutxunenak azaltzen hasiko naiz, kutxunak baino momentu bereziak gogorazti ziatenak. Lehenbiziko abestia da LA Colin Crystal Fight esana. Abesti hau, abesti honek beti jartzen hau oso humore honez gogorazti nire bizitzan eukinun etapa oso polit bat. Ze etapa hontan egon nintzen Grezian bolondrez bezala bizitzen, eta ez dakit askotan entzuten genuen talde honen musika, gero haitzen ginean bolondrez bezala egiten genituen ONG-entzako bideoak, eta bideo ezberdinak eta eta askotan bideoietan erabiltzen genuen talde honen musika, ez dakit, garai hortan behintzat ematen zigun kriston, ez dakit, subidoia eta humore honez jartzen gintuen, eta garai hori oso berezi gogorazten detenez, beti, postizik edo jarrena etenean talde honen musika entzuten dut, gogorazte izkit, garai haiek gazteago, haindik gazte bagea, baina haindik gazteago gineneko garai haiek, eta orduan kariño berezia diot. Right now it's no illusion. It's time for fun. Love so new and young. Time has come for new movements, and we'll be singing this song. When you're out, everything will be better. When you come out of it, come out of it. Yeah, everyone wants you out here. Harmony, right all night, and they call him sunlight, cold as ashes, hot as lust is. I don't want them, I want you. I want you. Thought I was all gonna end, I didn't want it to end, 'cause I was feeling on top, I was feeling on top of the world, thinking about you, girl. Singing this song, when you're out, everything will be better.
'cause we're feeling on top, 'cause we're feeling on top of the game. From now on it's never gonna be the same. Everywhere, everyone gather around the world and give thanks for all the world. Everywhere, everyone gather around the world and give thanks for all the world. Hortzentzun dugu Crystal Fighters taldearen LA Calling, ez dakit norentzat LA, okeraz banago Los Angeles da, Los Angeles deika ari zegu. Ez dakit, Los Angelesek beti representatu izan du, bai musika eta ez dakit, filmen munduan meka moduko bat, ez? Ematen du artista orok, edo bidea egin nahi duen orok, bertan duela, ez dakit, alako oasi edo helburu edo tontor bat, ez dakit. Beti oso kuriosoa irutu zait, Los Angeles kontzeptu bezala ere bai. Crystal Fighters egia esan, Euskal Herri mailan izan zuten euren, ez dakit, sona edo ez, egontzen garai bat hor, okerez banago duela 6 bat urte, 7 bat urte, hemen inguruan nahiko jozutela, bideoklipare ikusi dut abesti honena, eta hor Zugarra Murdin emandako kontzertu baten irudiak ageri dira, eta nien naiz inoiz entzule fina izan, Crystal Fightersen entzule fina izan, akaso harrapatuko nituen pare bat single edo, baino egia esan ez da ezagun zaian talde bat, baina badakite Euskal Herrian izan zutela alako sona bat, eta eman zituztela kontzertu batzuk beraz, entzuleren bat piztua du, Asier abestiek pizten duen bezala, bejonde jola. Aurrera garaitzeko ordua orain, eta Asierren bigarren kantu kutxuna zein den ezagutzeko ordua. Ea zer dioen. Bueno, eta bigarrenakin cambio radicalin, euskal folklore, triki-trikixari. Bai, kuriosoa, baino, txikia nintzanean, kotxean juten ginen bakoitzan, Alaitz eta Maiderren CD-a jartzen un tope, eta bueno, hor txanpon baten truke, lehenbiziko CD-a goatzen dut zala gaina, CD bat naranja, eguzki loriakin, eta ezakin nola gorratu ezakean, baina goatzen dut da, nire gurasoek gorroto zutela, ze kotxean 20 berriz jartzeko eskatzen nun, eta nahiko mani hartu zioten behaiek, baina nire goatzen naiz, abesti guztian egizkila goiti bera, ez dakit, oain gaur egun, entzute detenian herriko jaitan eta pues, gorazten dit beti garai hori CD naranja horrena, eta oizen, azkenean nahi oain dikanen trikitixa eta panderoak el folklore guztaren zait batzutan, euskal folklore. Ipuinarri garriak kontatzen dituenak, txanpon baten truke.
truke, txampon baten truke, txampon baten truke, txampon baten truke, txampon baten truke. Bueno, esan abesti honen inguruan ez da, eskerrak ez den lehenengo dia eta azkena ere ez Euskal Herriko folklorearen bihotz-bihotzera goazela, eta, bueno, Alaitz eta Maider, txampon baten truke, bai Asier, nik ere gogoan daukat zede horren portada, eta lasai egon, ez da grabea, izan ere gurasoak azkar aspertu ziren moduan, akaso abesti hau izan da gehiegi belarriratu diguten ez dakit klasiko hori ez, festa guztietan, ez dakit komodin gixako abesti bezala ere ikusten den baina benetan oso abesti borobila irutzen zait, ederra, badakizu hemen nire trikrisarekiko harremana ere zein den, eta Alaitz eta Maider eta beste askok, ez dakit sonoridad hori hartu eta hain dantzagarri diren doinuak egiteak izugarrizko meritua duela uste dut, eta gainera ikusten da nola generazioz generazio iraunduten abestiak ere nola diren, ezta? Orduan, bueno, batzuk aspertuko ziren, baina nik uste txampon baten truke jita dosi honetan hartuta, ez dakit, medizina ederra dela pixkat harima goxatzeko, beraz, eskerrik asko, Asier. Entzun dezagun, hirugarren kantu kutxun bezala, zein aukeratu duen? Bueno, hemen nabaitu da hemen hizkuntzalariak gara, bueno, esan detu hain zertarik atzen gutxi gora bera. Ze oaingo hau beste hizkuntza batean frantsesez. Aukeratuko eten besta bestia da, Estromaren Zonte. Estroma izan zen nire artista frankofono lehenbiziko ezautunutako bat, eta bere ibilbidea jarraitu, eta azkeneko abestia hau albuma lehengo urtean agertu zen, eta ez dakit, dauzkan letrak eta bardia brutalak, gizon honen burua egon behar da a 1000 por hora, enuke bere buruan egon nahi, bere musika izugarri gustatzen zait, dauzkan erritmoak gainera justo zede honetan nazten ditu munduko musika estilo desberdinak edo munduko eragin desberdinak, eta flipatu zian, entzun unean abestia, bentzureten un pila bat, eta hoize, eski letra da brutala eta artista hau da, hoize. Bueno, bestiak pixka ditz egiten du, azekin ononpa, eta ez daukatenei bezala, eta ez daukatenei, zer ez daukatenei, askotan hitz egiten du pixkat, bizitza honetan esan dezagon, gutxietxita dauden lanbidei buruz, batzuk ondo pasatzen ari bitartian, beste realidad dago latzekaldean, eta pixkat hoi omenaldi moduko batin nahi dira besti honetan, eta horrei buruz hitz egiten du abesti honek. Badaukazedean beste abesti bat ere, dala, un funeral de estado prostituta batei. Eta brutala daue bai, eske letra dia aztertzeko, frantsesarakin edo zeinentzat, eta ez dakinentzat itzuli, eta ematen du zer pentsatu eta zer esana. À ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas. Rosa, Rosa, quand on fout le bordel, tu nettoies. Et toi, Albert, quand on trinque, tu ramasses les verres. Céline, Bataire, toi tu te prends des vestes au vestiaire. Arlette, arrête. Toi la fête tu la passes aux toilettes. Et si on célébrait ceux qui ne célèbrent pas? Pour une fois j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. Quoi les bonnes manières? Pourquoi je ferais semblant? De toute façon elle est payée pour le faire. Tu te prends pour ma mère? Dans 1 heure je reviens, que ce soit propre, qu'on puisse y manger par terre. 3 heures que j'attends. Franchement, il est fabrique ou quoi? Heureusement que c'est que de verre. Appelle-moi ton responsable et fais vite, elle pourrait se finir comme ça, ta carrière. Oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. À
qui n'en ont pas. Frotter, frotter, mieux vaut ne pas s'y frotter, frotter. Si tu ne me connais pas, brosser, brosser, tu pourras toujours te brosser, brosser. Si tu ne me respectes pas, oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas. Pilote d'avion ou infirmière, chauffeur de camion, hôtesse de l'air, boulanger ou marin pêcheur, un verre aux champions des pires horaires, aux jeunes parents bercés par les pleurs, aux insomniaques de profession, et tous ceux qui souffrent de peine de cœur, qui n'ont pas le cœur aux célébrations. Qui n'ont pas le cœur aux célébrations. Hortxe Stromae artista puskaren sante, abestia. Ez da lehenengo aldia ere abestia hau podcast honetan entzun gai dugula. Ez naiz gogoratzen zeinek ekarri zuen, baina bai, oroitzapena dut ez dela lehenengo aldia podcast honetan abesti hau entzun dugula. Baina bueno, zer esan, Stromaeren inguruan ez, aurrekoan aipatzen genuen bezala, ez dakit, artista puska, iruditzen zain nire ere bai, Asierrekin guztiz ados nago. Ez bakarrik abestien kalitate, originalidade edo freskotasunagatik, baizik eta askotan, behar bezala zaintzen ez diren artista baten espektro guztiak izugarri ondo kudeatzen dituelako Stromaek, ez? Mezutik hasi eta mezu hori modu originalean helarazteko abestien soinu edo mundu soniko hori, ez da? Gero ideia horiek ikusentzunezkoen munduan ere izugarrizko modu originalean ez dakit plazaratzeko saiakera ere bai, estetikaren zaintza, baita produkzioa ere bai, ez, zuzenekoetan, sorta izan nuenik, pertsonalki lehengo urtean zuzenean ikusteko, eta benetan, harrigarria, zirkora jutearen modukoa, zentzurik onenean, izugarrizko espektakuloa, argiena, eta koreografiak, eta ez dakit dena. Egia esan, Asierren moduan, nik ere Stromae izugarri maite dut, izugarri baloratzen deten artista eta sortzaile bada, beraz, eskerrik asko Asier, ez nuen behar, maite nuen, baino eskerrik asko. Asteazken honetan ere Stromae gurera ekartzegatik. Ea, azken kantu kutxun bezala Asierrek nora garamatzan. Bueno, eta bukatzeko gure sustraieta itzuliz, beste euskal talde bat aipatukoet. Kerobia kasu hontan, Xabi Landinen proiektua, eta hemen aukeratuko eten abestia mitiko honetako da, baina esnatu naiz da. Azkenean, talde hau eta musika talde hau nigo gorazten dut, oraindikan eskolan egonean nire herritik atea gabe eta bar, ni nintzen bakarretako ez zuten zuna musika hau, baina konetatzen un pila bat talde honekin, eta gero handik urte batzuta Erasmusen ez dut nire lagun bat, euskalduna behar ere gustatzen zaiona, eta azken aldian bere kontzertu badagon bakoitzian ara jute geha, eta earki pasatze duz, ezakit, gustatzen zaigu, ez dakit, muitzen dit nahi behintzat barrutik zerbait, motibatzen abaldi berean, eta gero zuzenean iruditzen zait tipo artista badala, eta kristona transmititzen dula. Epa, ez zait igual okurritzen gaurko programari agur esateko abesti egokiagorik, Kerobia, talde puska, izan ziren garai batean, ez dakit, asko aritzen ziren horietakoak, eduki zuten askotan beharrezkoa den atsedenaldi bat ere bai, bakoitza bere aldetik segi edo beste proiektuetan indartzeko, baina bueltan dira, okerez naiz lehen urtean, atera zuten bueltako diskoa, eta aukiko dituzte aurten ere konkistatzeko plazak. Ni egia esan ere, Asierren moduan Kerobia zale sutsua naiz, eta bai, esnatu naiz klasiko bat da.
eta nik ere asko maite dut, Kerobiaren identitate ez dakit arraro hori, zentzu positiboenean, beti bezala, originala, ausarta, nola ez da, animalia bezala, ez da, oso aberasgarria egiten zait, talde batek bere planteamendu sonikoa hain modu ez dakit sortzailean garatzen ustea, eta beti nabari da Kerobiaren abesti bat zein den, izan ez dakit balada antzekoago bat, edo abiadura handigoa duen erritmo batekin egindako abesti bat, baina beti atzematen da beraien ez dakit aztarna txiki hori, eta hori talde batean oso bereizgarria da, eta oso positiboa. Beraz, eskerrik asko Asier telefonoaren bestaldean zure kantu kutxunak gurera ekartzeagatik. Eta zuri entzule ere eskerrak bestaldean egoteagatik, urrengo astean ere hemen izango gara pertsona berri baten lau kantu kutxunak ezagutzeko. Beraz, ondo segi, zaindu eta hurren arte. Momentu etengabian, karakolak bere tokian. Zigarra rautsak mai gainean, ta begiradan galdekoren bat. Gauetan maiz, infinituan nago, ametxetan pantalla beltza ikusteko, eskuak tinko, bizitzari eusteko, sufrimendua zorionan bihurtzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. We were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers. Esaten dute, Euskaldunok antelotzen ditugun ekintza guztietan gastronomia izaten dela protagonista. Mahai baten bueltan hartzen dira erabaki politikoak, sukaldean ospatzen ditugu urtebetetzeak, edo herri afariarekin ematen diogu amaiera festei. Baina uste dut, eta barkan azatela sukaldariek, oker gabiltzala. Gure elkarretaratze guztietako osagai nagusia musika da. Better than you can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better. Festak, ezkontzak, ate irekierak, azokak, urtebetetzeak, pintxopoteak, ekitaldi bakoitzak du bere musika. Eta horretaz asko daki gure hurrengo gonbidatuak. Nagore Fernandezek Radio Rebelde taldearekin musika jarri die une berezi askori Amaralen abestiekin edo Miley Cyrusen Flowers abestiaren euskarazko bertsioarekin. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers. Baina errebelde izatea geldiezina izatearen sinonimoa denez, proiektu berri bat aurkeztera dator gurera, Travel Woman. Arratsaldeon Nagore. Hasteko, zer moduz? Osondo. Bai, pozik. Perfecto. Lehenengo galdera botako dizut. Julian Gitak esaten zuen, errebeldia etzela oihu bat.
eta errebeldia etzela irain bat. Uste duzu errebeldia zure kasuan abesti bat dela? Niretzako errebeldia abesti bat izan beharrean bizitzeko modu bat da. Arauri gabe edo arau gutxirekin bizitzeko modu bat. Azkenean, bai musikan eta bai bizitzan arau gehiagi jartzen badituzu, fleksibilitatea galtzen duzu eta bizitzan gauza asko galtzen dituzu, nire ustetan. Eta horregatik proiektu berri hau, bai. Radio Rebeldetik Travel Womanera, hala ere biak elkartuta daude, ezta? Bai, azken finean niri gehien gustatzen zaidana da, zuzenean jotzea, ondo pasatzea eta disfrutatzea. Eta azkenean, naiz eta Radio Rebelderekin gehien bat bertsioak egiten ditugun, bazen garaia baita ere gure abesti propioak, berezko abestiak argitaratzeko eta grabatzeko. Orduan, hemendik bigarren kafetik deitu zen igutenian, oraindik diska grabatu gabe geneukan, zen Radio Rebelderekin gainezka gaude lan da lan, eta esan genuen, ostras, benga, bigarren kaferako prestatu behar ditugu. Orduan, diskaren 3 lehenengo kantak aurkeztuko izkizuegu hemen zuzenean primizia, zen ez ditugu oraindik inunen aurkeztu. Guretzat sekulako orea da. Guretzat ere, bai. Azkenean zuen bultzadari esker prestatu ditugu, zen bestela azkenean lan zabiltza eta ez dakazu denborarik, eta batzutan erronka bati eusteko norbaitek jarri ekin berrizu erronka hori, ez? Eta kasu honetan bazuek izan zeate, hasi que zorionak. Hori galdetu nahi nizun, aipatu duzu lanez gainezka zabiltzatzela, eta ikusi dugu. Nik aitortu behar dizuet duela pare bat aste kaletik paseatzen joan, eta bapatean topaten oituelako Tolosako plaza batean Radio Rebelde, eta sareetan, eta ikusi dugu, milaka ekitalditan ari zaretela, gero, arituz, ez zarete, ezagit nondik ateratzen dira indarrak abesti propioak sortzeko? Nik uste dut abesti propioak ateratzen direla naturalki bezala, ez? Eta terapia moduko bat direla. Azkenean, ni egia esan, aspalditik, uste dut, kantatzen dakidanetik, eta hitz egiten dakidanetik, gitarra jotzen ere badakit, baina gutxi eta gitarra jotzen hasi baino lehen, ja, abestiak sortzen itun nire buruan, igual, 5, 6, 7 urterekin. Azkenean, sorkuntzan gaudenak, da behar bat bezala, pixa egitea bezala, ez? Atera behar bezu, bestela barruan gelditzen bazaizun malo. Orduan, ateratzen da, baina, karo, Radio Rebelderekin horrenbesteko martxa daramagunez, 3-4 kontzertu astean batzuetan, denborarik ez, orduan, konposatzen duzu, baina etxean gelditzen da, ez? Ez dituzu abestiak partekatzen beste musikari batzuekin, eta kasu honetan, Peio Nerekanekin eta Gusekin etorri naiz, kajoia eta, gitarra eta kajoia. Eta esaten diezu kanta eta berei bururatzen zaie ez dakize, eta ikustezu zure kantaia ritmo batekin, ez, pum, pum, pa, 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 eta gitar on batekin, ez nirearekin, eta esatezu, ostras, ez, nik, komunian edo sukaldean pentsatu dudan abesti honek, beste modu batera entzuten da, ez, beste punts bat dauka. Eta, subido jamate izo. Agian nagore, esaten ari zarenarekin, sortzaile orok sortzaile guztiek behar dute bultzada bat, hau da, zuk esan duzu ez, aspalditeari zinela sortzen beti ideiak buruan, noiz ematen du nagorek urratxo hori, hau da, sortu dudan ideia honek balio dezake abesti baterako, ze pentsatzen dut bidean bozeto asko geratuko zirela, zuk esan duzu urte txikitatik hasita, zaborretara joan direnak, baina noiz egiten du nagoreren buruan klik hori, hau da, egin ditzazketa bestiak. Unibertsitatean nengoenean, nik gitarra jotzen nu, baina, bertsioak eta 4 akorde, eta ezagutu nun errenderiko neska bat, ni, garai hartan hernanikoa nintzen, orain jarrenterikoa naiz, eta ezagutu nun esan zian, nire lagun batek talde batean jotzen du, eta abeslari bila dabiltza. Orduan, saraju nintzen, eta zan punk rock talde bat. Eta, si hubiera sido de reggae, berdintzuen gauza zen ju nintzen, eta angelitu nintzen. Eta hor hasi nintzen abestiak sortzen, edo sortuak nitunak aurkezten, eta denen artean
bestiak egiten. Baina zein izan da arazoa, beti musikan egin dudan bide honetan, beti egon naizela mutilez inguratuta. Gizonez inguratuta, eta orokorrean ni baino helduagoak. Orduan, nik ideia bat eramaten nuenean, zan como, bueno, ja, baina eskezu, neskazea, eta gaina, zu abeslaria zea, bai, etzea musikaria. Orduan, eske guri egin behar diguzu kaso, zen gu dakigu. Orduan, zure abestia oso polita da, baina behar du 4 minutuko solo bat hemen erdian, psikodelikoa, eta gero ja zure estribiloa. Eta gero, azkenean, beste guztiak ados baldin bazauden, batzuk onartu inbertzen hon. Orduan, iritsi izan momentu bat, ja ikusi nula nire kabuz jarri behar nintzela, eta konfiantza izan behar nuela neure buruarengan, neure proiektua aurrera eraman alizateko. Eta lehenengoa nirea bakarrik nirea Radio Rebelde izan zen, eta oso ondo doakigu egia esan. Eta bigarren hau, Trouble Woman, ikusiko dugu. Baina ez da zer gertatzen, funtzionatzen badu? Pues superrondo. Eta 4 kontzertu besterik ez baitugu ematen? Pues no pasa nada, divertigarria izango da bidea baita ere. Nik uste dut azkenean musikari asko decepzionatu egiten direla, igual espektatibak dazkatelako oso altu, ez? Jungo gean Madrilera, eta ez dakitze estadio, eske, diska honek, pues ez, pues kanta dira, eta hain beste talde daude honak, orduan arrakasta izan dezakezu, edo ez. Baina zer da arrakasta izatea? Niretzako da ondo pasatzea. Eta gaurria hemen egotea da ondo pasatzea da, eta arratsalde desberdin bat da zure bizitzan, ez? Orduan, hori oso onuragarria da. Bueno, saldu diogu entzulei primizian entzungo dituzela Trouble Womanen abestiak, baina oraindik ez ditugu entzun, beraz, zer iruditzen zaizue? Behintzat lehenengoarekin hasten balin bagara. Zoragarri. Oso ondo. Azaldu nahi duzu abestiari buruz zerbait, edo nahiago duzu sorpresa? Abesti hau izan da, orain dela pare bat hilabete konposatu dudana, besteak pixka zarragoa dira. Orduan ikuste dela freskuagona eta oraintxe bertan identifikatuen sentitzen naizena. Así que, abertzua iruditzen zaizuen. Irrikaz gaude entzuteko. Bai, zoragarri. Zoaz gure set akustikora, eta gu prestatzen joango gara hemen beharrezko guztia. Hemen ari gara kamera lanekin, eta dena prest balin badaukagu, argiak itzali eta entzuten hasiko gara. Agian segundu pare bat beharko ditugu, ze gure proiektu honek ere, baditu, bere oztopo txikiak. Bitartean, gozatu Ander Zubiagaren jingle honekin. Nahi dezuenean. Digo ya, dices wey, siempre quieres sentir el poder. Y si yo brillo más, me vuelves a soplar para ser el rey. Digo rock, dices té, siempre quieres tener el poder, quitarme libertad, hacerme dudar, pensar que no estoy bien. Listen, baby, understand. Cero miedo, vuelo a pie. Lo que digan, ¿qué más da?
nunca más voy a callar para que tú te sientas bien. Oh, trouble woman, una rebelde pasada de moda. Dicen que lucho y bailo siempre sola, que no me gusta obedecer, que no caigo bien, que hago demasiado ruido para ser mujer. Oh, trouble woman, una rebelde pasada de moda, que voy de joven cuando soy señora, que veo el mundo del revés, que no caigo bien, que hago demasiado ruido para ser mujer. Digo ya, tú después quieres que explote y no vas a poder. Idiota bipolar, que yo soy de verdad. Tú has perdido el tren. Listen, baby, understand. Cero miedo, vuelo a pie. Lo que digan que más da. Nunca más voy a callar para que tú te sientas bien. Oh, trouble woman, una rebelde pasada de moda. Dicen que lucho y bailo siempre sola, que no me gusta obedecer, que no canto bien, que hago demasiado ruido para ser mujer. Oh, trouble woman, una rebelde pasada de moda. Dicen que lucho y bailo siempre sola, que no me gusta obedecer, que no canto bien, que hago demasiado ruido para ser mujer. Oh, trouble woman, oh, trouble woman, oh, trouble, trouble, trouble woman, trouble woman. Itzuli dadian agore, elkarrizketaren setera, ze galdera asko egin berrizkiogu.
zarata gehiegi egiten dudala emakume izateko, ez dudala ondo abesten, horrelako esaldiak entzun ditugu Travel Woman abesti honetan, eta abestu aurretik kontatu digu Nagorek askotan gizon helduagoekin aritu dela musika taldeetan, eta bueno, isilarazten saiatu direla, abesti hau bada zure esperientzia guzti hoiei ez dakit muturrean emateko bezala? Bai, onlako zerbait, bai. Eta nik uste dut gainera, gaur egun ere abesti desberdinak sortu behar direla, ez? Nik ere orain dela 10 edo 20 urte sortzen ituna, dana ziren, ze tristena, eske mutila ez dakiz zer, eta ez, utzi naute, edo bueno, olakoak, ez? Normalian beti konposatu egiten dugu, gaizki sentitzen garenean, ez? Minduta sentitzen garenean. Baina nik uste dut hori ere bai, Disney bezala nola esaten da, Disney zenbat mina eman digun, ez? Bere amodio romantikoarekin, eta gero ez dakala zerikusirik errealitatearekin. Nik uste dut ere erantzunkizun bat dakagula bestiekin. Ez dindegula beti kontatu historia berdina edo, zer egingo du nik orain zu gabe. Pues bueno, noizbait horrelako bat ateratzen bazaizu tira, bale. Baina beste gauza batzuk kontatu behar direla baita ere, saiatu behar garela. Abestiak eman dio izena taldeari edo taldeak abestiari? Abestiak taldeari, bai. Bai, batzutan nola izaten da, Alderantziz. Alderantziz, bueno, alderantziz, bai. Bai, zen, bueno, esan genizuenean etorriko ginela, oindik ezan eukan ez da izena. Osea, guazen gauza ondo esatea, bintzat egia esatea, ez, izenari gabe geunden oraindik. Eta abestia sortu nuenen esan nun, ostras, iruditzen zait, nirekin oso bat datorrela, zen ni, naiz pertsona bat, edukada eta hori guztia, baina bai, naizela pixka bat ere Travel Woman, zergatik, ikusten dudanean gauza bat, ez zaidana ondo iruditzen, edo gauza bat justua ez dena, ezin naiz isilik egon, eta joaten naiz eta esaten dut, eta horrek beti liskarrak sortzen dizkizu jendearekin, ez? Gero batzutan ez, batzutan jutentzea zerbait esatea eta kontrakoa gertatzen da, ez? Jendea superrondo eta laguna egitentzea, lokesea, baina bai orokorrean, balimazea pertsona bat, ideiak argi dazkanak, eta isiltzen etzeana, normalean Travel Woman zara. Eta traboloiek edo hain zuzena izateak sortu ditzaken esan duzu, ez? Arazoak edo nahi duzun bezala ditu musikaren bidez espresatzeak leuntzen ditu? Sortu litezken arazoiek? Beti, dazkazun arazo guztiak barrutik, zuia hitzak jartzen dizkiozunean eta musika, ja sentitzen zea bakean bezala zurekin. Horregatik esaten nun leno dala terapia bat bezala. Behin ja bestia sortu dezunean, ja zamak entzun dezu gainetik. Eta ja, irratian entzuten denean, jazamarik ez dakazu, ez? Bueno, orain ja, hori ustu dut, eta betetzen balin manaiz beste liskar batekin, edo beste historio batekin, jarriko dut hitzetan, edo kantan, eta aterako dut kanpora. Aipatu duzu zuri gustatzen zaizuna musika zuzenean eskaintzea dela, beraz, pentsatzen dut, abesti hauek idatzi eta publikora ez, argitaratzerakoan ez dizula bertigorik emango. Zuk nahi duzuna da, jendaurrean zure abestiak abestea, ez da? Egia da, bertigo pixka bat ematen duela, zen azken finean, emanaldi bat zuzenean ematen dezunean, eta bertsioak direnean, jendeak abesti horiek dakizki, eta orduan sortzen den giroa desberdina da. Jendea, entzuten duenean badakien abesti bat, asko gozatzen du, ez? Orduan, bertigo agian izan daiteke, horrelako abesti bat Travel Woman bezala orain entzun duguna, edo besteren bat, plaza batean, edo kulturretxe batean defendatu behar degunean, ez dakigu zein izango den jendearen erantzuna, zen azken finean den hori gertatzen zaigu, abesti bat entzuten dugunean, lehen da biziko aldiz, ondo dago, pero, eta behar dezu 4, 5, 6 aldiz entzutea, sakonagoa bihurtzeko zure barruan, ez? Orduan, hortxe ikusiko dugu, baina probatu egin behar da, bestela ez badugu probatzen. Dudari gabe. Entzun beharko dugu bigarrena. Lehengua edarki asko defenditu dute laborategian, seguro bigarrena ereala izango dela, beraz gu bigarrena entzuteko gogotxu. Hori da, entzun dezagun.
goaz Travel Womanen bigarren abestiarekin. Cuando despierto y me tiembla la voz, cuando no acierto a enchufarme al amor, solo me queda dejar de pensar. Cierro la puerta y me pongo a bailar. Yo quiero ser el ritmo que acelera tus pies. Yo quiero ser la playa que te ve amanecer. Quiero sentir la niña que hay muy dentro de mí y quiero bailar encima de la barra del bar. Cuando la pena rapta mi corazón, pido refuerzos y luchamos juntos los dos. Cuando mi esquema se quema y no va, miro adelante y me pongo a soñar. Yo quiero ser el ritmo que acelera tus pies. Yo quiero ser la playa que te ve amanecer. Quiero sentir la niña que hay muy dentro de mí y quiero bailar encima de la barra del bar. Y yo quiero ser el ritmo que acelera tus pies. Yo quiero ser la playa que te ve amanecer. Quiero sentir la niña que hay muy dentro de mí y quiero bailar encima de la barra del bar. Oh, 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 Eta azkeneko galderak egin behar dizkiogu Nagoreri. Quiero ser la niña que hay dentro de mí esaten zenuen, zure barruko neskato ura. Zer esango luke neskato ark 6 urterekin eta besten hasi zinanen oraingo Nagore ikusiko balu? Eta harro egongo litzatekela. Azken finean, nik beti izan dut barruan daukadan ume txiki hori oso presente, gero ere astelenetik ostiralera irakaslea naiz eskola batean, 4 urteko umei, 5 urteko umei klase emateiet. Eta orduan, beti egon naiz ere oso kontaktuan umeekin, orduan horrek laguntzen du, ilusio hori do, perspektiba hori, bisio hori ez galtzen. Bai. It's too late, but I want it that way. Tell me why it ain't nothing but
Eta zer bide egitea gustatuko litzaizuke orain proiektu honekin? Bueno, nik uste dut lehenengo pausoa dela estudioan sartu eta bestia grabatu, ez? Iruditzen zait pixkat hasi gehala etxea teilatutik, baina bueno, etxe guztiak ez dira berdina, gurea teilatutik hasi bada, igual etxe polit bat iten dugu, ez? Orduan, estudioan sartu, kantak grabatu, eta ondoren, siberko gara egiten gauza bat oso ondo ematen zaidana laser superpesada. Oso astu naizatea, ate guztiak jotzea, eta esatea betu hau daukagu, eta ondo saldu, ez? Zen uste dut, Radio Rebelde sortu nuenetik, konturatu naizela ere oso komertzial ona naizela. Gainea, saldu behar dudan produktua kalitatezkoa bada, eta ni sinesten badet 100%, ez? Eguneko nire produktuan, trebetasuna dakat saltzeko. Orduan, ni saiatu ingo naiz. Nire gogo guztiekin, eta, maketa lehiaketaren batian, edo, egia esan, gazteriari enfokatuagoak daude, eta beti lehentasuna ematen zaie 25 urtetik berako musikariei, eta hola, baina, ez? Haitzu, probatu behar da. Noski, zergatik ez? Buena da, nagore, gora begira zain egon da, hemen ez dela ez iristen. Hori da, zen guri jende asko esateko, baina zuek, nola jotze zue 3 aldiz astean batzuetan edo 4, datorren astean 4 kontzertu dazkagu aste batean. Aizu, niri ez didate deitzen. Eta irratitik ere ez didate deitzen. Nik ematiet pelmadan niri deitzeko, ez? Osea, hori jendeak ere ulertu behar du. Zerbait behar balin badezu, zu jumertzea horrengana, eta igual 10 aldiz ez esate dizute, baina 11. bat ere, igual soy una pesada, baina galdetu ingo dut. Eta gauzak horrela lortzen dira. Eta edukiko duzu denbora nahikoa 2 proiektuak uztartzeko? Nik uste dut baiet. Egia da, azkenean denbora gutxi daukadala, ez pentsa dazkadala orain 2 lan terdi, jornada osoan. Baina nik uste trukoa dela motivazioa. Motivazioa baldin badakazu, igual telefono pixka bat alde batera utzi, kaso gutxiago telefono eta pantailei, eta buru belarri sartu proiektuan. Motivazioa da klabea. Telefono eta pantailei kasurik gehiegi ez egin, baina beharrezkoak dira lan honetan ate joka ibiltzeko. Oso beharrezkoak. Nik azkenean telefonoan ordu asko sartzetut, lanean ez nabil martzean itoak hiltzen, horretarako ez dakadala denborarik, baina Instagram, sare sozialak, asko mugitu behar dira. Bestela, ez badezu zaratarik egiten, inorrek ez zaitu entzuten. Orduan, entzulei esango diogu sareetan arakatzeko eta bilatzeko Travel Woman Music kontua sortu duzu. Eta hor zuei buruzko informazio guztia. Esan duzu motivaziorik ez zaizula falta eta hori agirikoa da, ez da Julen? Ez, nakarbi dago. Mezu baikorra norbaitek utzi baldin badu, eta aurrera begira lanerako gogotsu zaudetela erakutsi zuek izan zarete, eta Goiuri, akaso, bestela ordua gainera eritxiko zaigu, eta azkeneko abesti baten entzune dugu, nagore, beraz, hartu zuen lekoa eta gustura entzungo dugu. Eta eskerrik asko gurera etortzeagatik. Entzule, guk abesti hau entzungo dugu, eta aurrera egin beharko dugu, arratsaldeko 6ak, esan bezala, gainean ditugulako, baina bihar hementxe egongo gara, arratsaldeko 4ak eta 5ean, zuekin kafea hartzeko prest orain gozatu Travel Womanen 3. abestiarekin. Aurrera, tale. Hoy he visto la tristeza en mi mirada. Me pregunto si la magia volverá. Hoy he visto mi sonrisa abandonada, el reflejo del recuerdo en el cristal. Hoy he visto que no sé andar con cuidado, ni frenarle el ritmo a mi corazón. Qué sé yo,
Me ilusiono demasiado y no aprendo a lidiar con el dolor. Y ahí estás tú en la primera fila, por si mi mundo ya no gira, para ayudarme a levantar. Y ahí estás tú, sin que nadie te lo pida, haciendo risas de la vida, completando mi mitad, hasta que pueda estar entera. Gracias por estar. Hoy he visto indiferencia en mi mirada. Me pregunto si la magia existirá. Hoy hundo mi cabeza en la almohada. Simplemente no me quiero levantar. Tengo miedo a quedarme en el camino, enganchada, viviendo a medio gas. Miedo a que nada vuelva a tener sentido, a caminar sin importar a dónde vas. Y ahí estás tú en la primera fila, por si mi mundo ya no gira, para ayudarme a levantar. Y ahí estás tú, sin que nadie te lo pida, haciendo risas de la vida, completando mi mitad. Y ahí estás tú en la primera fila, por si mi mundo ya no gira, para ayudarme a levantar. Y ahí estás tú, sin que nadie te lo pida, haciendo risas de la vida, completando mi mitad, hasta que pueda estar entera, hasta que pueda estar entera, hasta que pueda estar entera. Gracias por estar. Keep calm and bigarren kafea.